Martin Ipurdilatz, tipula eta gatz. Oiztia, tulertzen ezara esarra honik. Agar beste bat. Bata edo beste, Martino Doloste. Hemen txenabil, ezaera azarrak irakurtzen. Eta behitu beste hau, ezagun egite zaitu. Txerri guztiei iristen zaie San Martin eguna. Gaur San Martin egun bespera denez, txerria prestatuko dugu eta txirrindularitzaz arituko gara. Bueno, banijua beste ezaera batekin. Beste ezaera zar bat. Han, Martin Talo eta Sardin, Ogi eta Bakailo, Martin Caballo. Kaixo lagunak, Eguerdion eta Carlos Isusi ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Joseba, ondo? oso ondo. Bueno, bihar Orozkon eguna ondila, ezta? Oso handia. A ber, nola ez bihar, Kriterium deitzek, ezta? Hori da. Zer dek zehazki kriterium hori? Txirrindulari froga bat. Txirrindulari froga bat, eta zer topatuko dugu horrez gainaen Orozkon? Kriston giroa, eta, bueno, konbidatzen zaituztet etortzea eta bertan ere kostea. Bikain. Gaur, ondo beteko gaituk, ikusiko txerrilla ingo jau, iruera eta gaina bihar badakizue San Martin eguna dela, eguna ondila, Euskal Herri guztin, eta horregatik ingo jau, omenaldi bat, txerrillai prestatuko dugu bustana, masaila eta azpizuna. Taldi berian, ze pasako dan Orozkon, kontuatuko gara. Adi lagunak, bihar eguna ondila Orozkon, eta Euskal Herri guztin. Bueno, lagunak eta Carlos, garatuko izut pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Azteko eta behin, esan deun bezala ingo deu txerrilla, 3 atal erabiliko ditugu txerrillanak, eta 3 eratara ingo deu. Lehen da bizingo deuna, eltze azkarrian jarriko deu. Dazkau hemen masailak, prejituko ditugu gatza eta piper pixkatekin, eta gero, bertan botako deu. Tipulina, gorrituko deu pixkat, bustanak botako ditugu barroa, baitare piperrak, baratzuri ale pare bat, itxiko deu eta egozingo deu. Behin egozita dagoenean, ateako ditugu harakiak, bertan dagoen saltxan txorixerua beratzen jarriko deuna sartuko deu, pixka gehiago goxatuko deu, murruzten utziko deu, eta masailak bertan bukatuko ditugu. Orduan masailak saltzan jungo dira. Beste aldiz, bustanakin ingo deuna da. Barrundakan ezurrak kenduko jo ezurtxua, sartaian pasatuko ditugu, gorrituko ditugu ondo, eta hori lagunduko deu tximitxurri batekin. Tximitxurri egiteko hemen dakau. Martorria, baitare limoia, piper berdia, dana txiki-txikingo deula, eta biozpin mota jarriko izkio. Bai, zagarrana eta modena. Botako du bertara, dena naztuko deu, eta hori erabiliko deu zan bezala, bustanan gainen jateko, behin gorritu deunien. Egongo, egosita biuna, gorrituko deu, eta gainetik hori botako jo. Eta hori gutxi balitz, azpizuna ere bai emango jo egurra. Azpizuna errez, moztuko ditugu laukitxotan, ingo deuna da, irina, arrautza, eta hogi xeetutik pasa, prigituko ditugu, eta hoi lagunduko deu, pure patata beresi batekin. Ingo deuna da, patata egosi, patata gero krematuko dugu esnegain eta gurinakin, eta behin krematuta dakaunean, botako xogolioa beltzak, busketetan inda bertan, lagungarri bezala jarteko. Errazekau, ez da? Bihar bizikletantzako indar hartuko jo bentsat, ez da? Itzela. Zuk hartu eralde zu parte? Ez. Antolatzen nahiko lan. Antolakuntza bakarrik. Vale. Bueno, zuk alden zemuz moldatzezea. Bizeron bakarrik. Bai, me katxi la mar, estia sinisten, baina bueno, zo zein goiau. Bueno, esan bezala, nik ingoitun dena da, masaiak bertatik pasa, vuelta eta vuelta iteko, eta zuk lagunduko jazu, hemendikan, 3 alde zurituko ditugu, beitu, hemendikan ere bai tximitxurriantzako berditugu. Zuritu 6. Erabiliko ditugu 4, bertan 3 eta 3 besteako, 3 eta 3. Venga, hoi zure kontu eta esan dakoa, ni azpizuna jasiko nahi segurra maten. Eta aldi berian laban nahi eta mingaina eman bertzio, Vale, Carlos? Bueno, kontatu iguk, bihar. Bueno, noiz sortu zen historia hau? Zenba denbora di joan martxan ja? Aurten da, laugarren urtea egiten dugula. Lehenengo urtea, pandemian erruz, egin genduen online, rodillo batzuetan jarri genduen txirrindulari profesionala, bakotxa beretzean, nola ezin ginen kalera urten, eta
alan tokauzan egitea, Eta ala jontzan. eta alan joan zan. Eta esan desuna profesionala. Hau izango da, jende profesionala, jende amateurra, nahi dunak aldu ju, nola izango da historia. Ez, bakarrik profesional hoiak, eta beste saio bat egin dugu neskekin, neska 23 urte azpiko neskek eta elite mailako neskentzako. Ona. Zer nola izango da ibilbide hori, ze izango da gogorra, Orozkotik kanporateako diatan Orozkon bertan izango da. Herri bertan markatu dugun ibilbidea da, herri barruko ibilbidea, eta berezitasun bat dauka, helmugan, arribidea dauda. Ez dala asfaltua alegia, ez da? Ez dutela erraz eukiko, bentsat. Vale. Ona, zema kilometroko ibilbidea izango da, nundik no ibiliko dira? Kilometro batekoa. Kilometro bat, Bai, eta... Osa, sprint bat izango da hori, ose? Hori da, bai, zede ez dira zuzengune luzeak, hortaz, izango da, igual, 200 metroko zuzenbide bat, biratu beharra. Beste zuzenbide bat, eta biratu beharra, orduan, Neiko estresantea izango da. Vale. Ona. Bueno, baina hor ikusiko ditugu mingainakin kanpuan eta horrek ere xarma emango, ezta? Berotu derra hartuko dute, Vale, ona. Eta, zer da zehazki kriterium bat? Froga berezi bat da. Lehen esan dutuan lehaz, herrian bertan egiten dan froga bat da. Zirkuito berezi bat da. Herri barnekoa. Eta kategorian arabera, sartzen dira, zenbat buelta eman behar dituzten. Oso ikusgarria da, salentzako, ze 2 minutuero ekosten dituzu helmugatik pasatzen. Orduan, da. Zenbat kilometro bat izan dezu? Bai. Bizikletan kilometro bat... baina vuelta asko mamia ditu. Vale, ni ja txuntutu da profesionalak. Ja pentsatzen nahi, igual ni apuntatuko nahiz da dana, Kilometro bat. Eta zenba vuelta eman behar ditu. Kilometro bateko ibilbidea da, baina zenba vuelta eman behar ditu. Profesionalak 25 emango diote, eta profesional horiek eta neskek 20. 20, vale. Beraz, 25 eta 20 kilometroen behar dituzte. Eta zu esan desuna, orduan xarma izaten da, danak horri biliko diala vueltaka, eta une hori ikusten nahi zela behi, ezta? Hori da. Eta bertan, ze aurpegi ezagun ikusiko ditugu? Guri aulkitadik altza arazi gaituzten txirrendulariak. Turreko etapak, gigo etapak irabazi dituztenak, podiunen egon direzenak. Ona, izenak ez dizkizut esango, seguramente batemati itziko dut esan barik eta sartuko da. Ondo itek. Eta ikusi nahi bai hausein ibilikoan, nun ikusi berdeu, sare sozialetan? Gure sare sozialetan, eta badaukagu bere web horri bat, non ekos daiteken nortzuk egongo direzan. Eta nola izena da web horri hori, o nola ikusi aldeu? irubikoitza, orozkocriterium.com. Vale. Oso ondo. Hola, argi eta garbi, eta hola danak daude bertan, ez da? Hori da. Oso ondo. Eta nola da proba zehazki zeatik adibidez, kilometro baten barruan, hor doblatuak egongo ja, eta danetik egongo ja, ez? Osea, doblatzen baizu elimina gutezea, ose? Ez. Ematen dituzte azikera, itzuli, inork ez da kanporatzen. Eta handik aurrera, 2 bueltaro, azkenekoak kanporatuta dago. Vale. Hone zer nahi duzu, zatitutea bakarrik? Beitu, bertako tximitxurriantzako utziko ditugu erdiak hemen. Eta beste, hau, bera bota organikoa, eta ingo deuna da, hori xerretan, bale? Guain tipulina internetenian, denakin batea sartuko deuta. Bale, hau listo, organiko bere bera, eta oso ondo. Eta orduan, ona, ez da? Orduan hor, azkeneko mugan azken bigarren balin basabe bestia errapatzea, konbertzea, ez da? Bai. Eta gero, aurreko bila errapatzea, bestela diakalea zoaz. Hori da. Ona. Normalen hori, kontrol handiko froga da, zut dinozuelako, ezin zara lokartu eta atzeneko taz gelditu, hortaz, hori da. Zenbat txirrindulari biliko dira bertan hueltaka? Profesional mailan aurten eukiko ditugu 16 bat pertsona, txirrindulari. Profesional horietan 22 uste dut daudela, eta nesken mailan 12. Ona, eta ibilbidea, urteroko berdina izate da, o gauzak aldatuko dira, o zeto... Ez, ibilbide berdina da. Berdina da, ibilbidea, vale.
Eta zer da, jamalda asko, gogorra da, erresa. Laua, Ez da behar baina horozko ez da zara, horozko aldapaz beteta dao. Ez, baina, erdikaldea ez. Vale, ona. Herrian hueltaka orduan, ez da? Hori da. Vale, ze ona. Bueno, ez, ikusiet, esku hona da kasula, batzuiak askar zuritu izkiak eta tita indiak hori. Vale, beste lantxo bat emango izuz, itxoen pixkat, Nik tipula txikitu berritut bertan sartzeko, eta batzu joiek ekarri honean, nik tipuleakin batea sartuko ditut barroa, eta zukingo diazuna da, beitu, hau beratzen jarriko dugu, tximitxurri antzako beitu, hartu dituzu beste baratzuri hauek, eta hauek pika-pikain, bale? Venga, hoi zure kontu. Inbiarretena da aragi honi vuelta eman, ona, bueno, eta lehen urtean adibidez, zenek irabazizun lehen urtean? Pasan urtean profesional mailan, Aritz Bagez irabazi zuen, profesional hoien zaian Pedro Horrillo eta nesketan Ziortze Izasi. Ona. Eta adibidez, hiru hoiek aurten bai egongo dira behaien txapela gorde nahian edo azalduko dira edo ez? Bai, gehienak bai, agertuko dira. Ona. Vitrina probatzen duenak errepikatzen du. Bikain. Eta horozkon bertan, afizio handia da txirrindularitza munduan edo? Bai, saletezon handia dago eta batez be, azken urte hauetan, Euskadien daukagun Orozkoar bat animatzea joaten garena. Otso Martin, jauna, ona. Egia esan gaztetxua, hemen egontzan gurekin, ze flakito dauden, baina ze indartxu dauden, Bai. Jope, Mekara gari da, ze fin dauzen, baina zelako indarra daukaten. Dana jarra, dana muskulua, zateana. Hala da. Bueno, ni hemen hain naiz tipulina hau ez da bizi dago, baina ia negarrez hasi nahi. Prest daukazu. Vale, hori prest dakau, tximitxurria, iguali jarriko aizen mendanio, bizi gua, tximitxurria egiteko hemen, eta ja hori indekela ingozuna da piperra egite bai jarretu, bota barroa. Eta piperra ingozuna da, atea pepitak, eta ere bai txiki ingo deu. Nin beharretena da, hau txikitu, bizi, behitu, hau ja marxa hartu due. Ingoetena bertara, batzu ja bota, tipulina ere bai, dana bota berdez, baina bueno, erdila pikatuet, eta gero beste erdila botakoet. Bai, joa dena barroa, eta bestela etxaizartzen dana ondo tablan. Ordu, nola zita baten pikatuko eten bestia, hau honea ekarri, hau horrela, pikatu eta barroa. Eta kriterium bezalako blasterketa ikan balda o Euskal Herri guztian beste ikan nun baiten? Gaur egunez. Egon zian, gehien bat, Durango aldean eta Gipuzkoan be bai, baina, urtekin galdu da ohitura hori. Eta zuenak indarra hartzen nahi da? Urtero eta urtero jende gehiago ikustea iristen dela edo nola dijo panorama? Bai. Hombre, lan gogotsua da, halako ekitaldi bat antolatzea, baina, ikusten dugu urtero gorntz doala, Orduan mantendu behar zaio horrei, Bai. Ona. Eta zure eginkizuna bertan zein da? Bakit antolakuntzan zaudela, baina ze antolatu behar ez adibidez? Hain Oskoko txirrindularitza antolatzen du ekitaldia eta bertan lantalde handi bat gaude. Herri txikia izan da lantalde handia. 21 pertsona gaude. Jope. Eta, denetarik egin behar da. Trafikoko eginkizun guztiak, gurutzeak, txirrinduarekin egon, zer behar badute, protokoloa, sari banaketa, denetarik egin behar da. Eta zen izaten da hor lan politena o lan zaiena, bilak onbantatu? Lan zaiena? Bai. Aurrekoa. Babesleak bilatu eta aurrekuntua bete. Bai, dena ondo kuadratzia, ez da? Hori da. Betiko kontuk azkenian diruak eta txamponak eta nahi eta ezin batzutan, ez da? Askotan. Batzutan askotan. Nekatxiz lama. Bueno, hemen txe, indeuna da. Karrileak ondo markatu, tipula bota, ez deure tipulak egeki landu ber. Gio goxatuko deure bai, ingo deuna da, berta, piperrautza o piper beltza ere bai bota, vale? Ingo deuna da, ardo pixkate bai bota. Vale, horrela xe. Eta gero hemen ingo dugu salda eta ura, bi gauza botako eskio, vale? Hemen, bai joa, salda. Bai joa, ur pixkate bai botako, jo bestela lehorra geratuko, geola murriztuko dugu berbau. Vale, ur pixkate bai botako dugu. Eta esan dugun bezala, baitare, botako dugu
behitu, bi bustanak barroa, aurrena bat, gero bestia, itxi eta gu martxan da gau. Bale, eta tximitzurria illa ere bai bukatu da, hau da pintxe hona gotatena gaurkoan. Beste gauza bat inberdete bai, ura berotzen jarrikoet, eta ur bero hortan jarrikotena da txorixerua, gio txorixero hori zehara botatzeko. Eta bitartean jungo gara erreportai bat ikustea, bale? Ondo. Felix Muguruza ezautze aldezu, Horazkoko izan da? Norkez, Ba, ikusiko zuen, nola biak San Martin eguna dan, eta Felixek hainbeste dakin, ba, kontatuko igu nondik noe bilikoan San Martin eguna. Guazen Felixena. Opa, Joseba, gaur etorri gara Orozkoraino. Gaur egun berezia da, bihar izango delako San Martin. Eta San Martin euskaldunontzat bada aparteko egun bat, ez da edo nolakoa. Zu kontuan izan, kristautasuna beti, santuak eta ibiziaten direnean, ezetean dela hil diren egunean edo jaio diren egunean, baina San Martinekin ez, hori da salbuespen bakarra. Eta bada, aparteko zera badagoelako. Hor, baseuden aurreko herrito batzuk, eta ordezkatu behar izan zuten, nola izan zuten moduan, ez? Horrek adierazten dagoena da, baina negua heldu dela, domuzaindu egunetik, arimen egunetik eta horrela natura geldi dago, baina oraindik ere eguzkiak botatzen du bere azkeneko alegina, bere azkeneko arnasa botatzen du, hori el veranillo de San Martín izena ezagutzen duguna. Eta hori Joselan jantzi, ez kristautasunak, orduan armatu zuten, San Martín, bazela Hungriako soldadu bat, etxan kristaua, eta ikusi zuen txiro bat, pobre bat, kalea zagoela otxituta, ez? Errukitu zen, eta bota zion bere kapa gainera, eta horrekin estali zen, ez? Eta horren ondorioz, zeruak egin zigun, beste opari bat egin zion, ez? Ametik aurrera zure egunean, eguzkia gongo da, eta beroaldi gongo da. Hortik aurrera dena da negua. Baina Euskal Herrirako hori beste gauza bada, San Martín. Guretzat, San Martín ere bada izaki mitologiko bat. Eta horren bitartez, azaldu izan zen nola egiten zen burdina, ez? San Martín zen burdinolak martxan ipintzeko markatzen zuen eguna. Are gehiago, hola gizonei goitizenez matxin esaten zitzai ere, bai, bada Martinen hipokoristiko bat, ez horbileko zera. Eta are gehiago oraindik. Fijatzen baldin bagara, gure inguruan ere dira kantatzen txori batzuk, txantxan gorriak dira, eta hemen matxin goitizenaz ere ezagutzen dira. Eta nekazaritzaren etorrera, eta horretaragoaz ere bai, nekazaritzaren etorrera horri egokitzen zaio San Martini. Hemen gainera artoarekin lotu egiten da, ez? Ona Orozkora zehazki 1730 urtean gutxi gara bera, artxibuen arabera, sartu zen artoa, ez? Baina hemengo memoria popularrean eta horrela gordetzen da San Martini esker, ez? Gentilei egin ziren trepa bat, eta berak egin zuen apostu bat hemen Orozkon bertan, ez? San Martin, ez? Eta honen gainetik egite modu jauzi, irabaziko du nik horren hasia, ez? Ez, etxaragoz ezako, eta berak jauzi egin zuen, eta galdu zuen apostua, eta zen aurpegi txarrarekin torrela, baina botetan, oinetakotan zeramatzan hasiak, harto hasiak, eta horrekin hasi ziren ereiten, eta Orozko zora zabaldu zen, eta geroztik gozeak kendu zen. Orduan dena dago lotuta San Martinekin. Eta orain arago joango gara, ez? Orain, badakigu guztio txarriaren kontua dela, ez? Txarri bakoitzari datorkiola bere San Martin eguna, ez? Hemen ez dago hain lotuta, ez? Hemen abendu aldera hil egiten dira txarria normalean. Baina horrek esan zuen San Martin egunean, hil berzela egun horietan, ondoren zetorrelako zeruak egindako pariaren ostean egoaizea apur bat zetorrela, ez? Orduan, horretan hil, doko asteetan beroa izango duzu. Eta galdu egingo zaizu okela, ez? Aragia. Orduan aprobetxatu behar duzu. Txarria hil egiten da. Sakrifikatu egiten da. Sakrifikatu da sakrum fakre, sakroa egin, ez? Eta neguko herrito guztietan beti hartzen du parte txerrikia. Guretzat porgarria dena, hauentza da seinale txarra, ez? Eta txarriboda zer esan gure dago gainera, ez? Txarria hiltzen denean boda izenarekin zelako, jaia egiten zelako ospakizuna, ez? Baina horretarako sakrifikatu egin behar dira, sakratu egin behar dira, ez? Gizajoak bada, yin eta yang, ez? Gure kulturan ere badago. Bat hil behar da, gu posik egoteko, ez? Irauteko gure kulturan. Hau patxarriak, dana zor dizuegu. Eta kontuan izan gure euskal kulturarako hau ezinbesteko guna dela. Eta hau ospatu barik ezin dugula bizi, eta oso kontuan hartu behar dugula. Hori ezin dugu galdu. Joseba, horretan zetratu behar gara, segu eta gutarrak olakoa gara, bale? Agurtzeko unea heldu da, ez? Eta, ongo dira beste aukera batzuk ere gure kultura barrutik ezagutzeko, egutegiaren bitartez ezagutzeko, ez? Baina, ongo gara.
Agur, ondo izan eta eraban bihotzean gure kultura. Ona, Felix, ona, hiri entzutia beti ohore baek, Ze pasioekin kontatzeitun gauza gaina, Felix, tipo berezia, bai oso jakintxua. Oso jakintxua, nauzi egia esan orozko neon izan, dani, hau orozkoku eta hauek azkarre esan dia, junganean reportaje. Esteko orozkokua, baina bertakoa sentitzen omen da, ez da? Bai. Denbora asko pasatzen du orozkoan eta ia bertakoa da. Alaxe, bueno, bezarka da handi bat, eta irrikitan nengo gaitu nahekenian, hiri berriro entzuteko. Aio, pelaio, eta gu gero arte, gu gurien jarraitu behar dugu. Bueno, esan behar nizuena, hemen txe, betu, irikidetau, ai ama, ze xarmartu, bakaizu telebistan magia egiten deula, eta egon da 45 minutu egosten. Guain ingoitugu, aragikatea, dena birrindu, murrusten utzi, txorixero pixka bota, eta masailak listo azkau. Pustana, beste alde batetik ingo deu, prejitu inber deula, eta tximitzurria gainetik botako jau, eta zu jarraituko zu tximitzurriakin, bale? Hemen dazkazu bi ospinak, bale? Hemen dakazu martorrilla, bale? Hauken duko zu, dana bota martorrilla, Sustantzia erramaten diota. Eta gero botako jozu ere bai, limoia. Limoia botako jozu, birrindura azalana, hemen dakazula, eta gero xukuare bai pixkat, bale? Gero emango izu nik olio pixkat eta gatxa puntua jartzeko, bale? Venga, eta beste alde batetik ebai, inberdeuna da patatak eosten jarri. Bai, patatak eosten jarri behar ditugu, eskerrak telebista magia eteula, eza berez lehenu jarri behar nitun. Venga, bagoaz, dana martxan jarrita dakau, eta... Bueno, beste gauza dakaz zuretzako hemen. Lehenu hemen ibili nahi zezara, azarrak botatzen, eta liburuzka hemen daka prestatuta beste badakaz zuretzako. Bale, jarriko izuet hemen. Horrelaxe, eta liburuzkan bian joa. Hemen dakat. Egiazko negua San Martinen azten. Ba, enukan entzun da, baina espero dut, azdatila domekatik igandetik aurrera. Igandetik aurrera. Egia esan, bai, abendun astean normalen, baina San Martin egura da, ja gotza etorri zaigula eta txarri jaitziak, haula, ez da? Giro txarrak indizu aurreko urtetan da, hola? Bai, oso. Oso txarrak, Aurreko urtetan, urte guztetan, euria eta gotza. Mekatxir, lamarra ber biharkoan, ez da gizer da hon iragat, nik ez dut ikusian orozko alden zer da hon. Aber, sorte apezka daukagur eta eguraldi hori egiten duen. Bai, garrantzitsua izatea holako historietan beti gaineak girua laundu itego, ez da? Albuko herritatikan, da jendea urbiltzeko, eta gaina txerrindun ibiltzeko. Bestelak, kubiertak aldatu eta xira jarri eta danetik inbiarko du, ez da? Bai, gainera oso arriskutza bihurtzen da. Lehen esan dizuan bezala, helmugako zati handi bat arribidea da, eta urarekin oso arriskutza bihurtzen da. Hombre, batzu saletasun batzu ikustatzen zaio arrisku hori hotia, bai, ez da? Baina ez da komeni, ez da komeni. Eta, zenbat irauteu ibilbide honek? Ba, 30 minutu. 30 minutu? Bai, oso harina da. Bale, 3 proba dia eta bakoitzak 30 minutu. Bai, gutxo bera. Zer dutan hasiko a historia? Nesken saioa lehenengoa izango dela, 12. 12, bale. Amabitan izango da. Bera hori, ordu bite erditararko, dana bukatuta aukiko du. Kaso sege joango, okeo etxia bazkaltzea, ozein behar dugu? Ez, parte hartzaile guztiak baskari batera konbidatuko ditugu. Bai. Eta bertan, denboraldian zehar gertatu direzenak, txaskarrio guztiak azaltzen dira. Vale, tercer tiempo esatean, hori no? Vale, ona. Eta hor geho, ze orduk arte? Bueno, larun bat izan da, jendian nahi duen arte, ez da? Hor ez da ordurik. Hor bakoitzak ikusi... Gainera hori, denboraldia bukatuta dagoen lez, bakoitzak badaki zerdutan joan behar dago etxera, baina ez dago inungo ordutegirik. Ona, bueno, eta hau, Orozkoko txirrindulari elkarteak antolatzeun ekitaldi bakarra da, batema gehiago uste bat iten dezuela, ez da? Bai, hori da. Urtean zer asteburuero antolatzen ditugu irterak, biziketa urterak, eta gero urte bukaeran, kritenunarekin, igual ekitaldirik arrakastatxuena da San Silvestre du atoia. Froga herrikoi bat da, non parte hartzen duten, bai umeak, bai helduak dinoa denean, jente adin handikoak, eta, ez da, kompetizio bat, beste jai bat da, urtea bukatzeko. Ados. Eta jai hortan, ze ikusiko dugu? Ze topatuko dugu egun hortan? Beti lez, giro etxin nobea. Pentsa, 500 bat partaidetik gora eukiten ditugula, eta gehienak mozorratuta parte hartzen dutela, bai. Osea, divertigarria izango benetan, ez da? Hau, bertar batako zu? Bai, hoi berta bota, nik hau botako ditut untxientzako, organikoa, hor bota ospina, bi ospinak alegia, gatza, eta
olioa eta limoia ere bai. Bale, hemen nik berdetena da nik hau iriki eta mamila atea. Gio hoi dena ondo murrizten danean horrekin astutzeko. A ber, ondo geratu zaigun. Aurrena pepita kenduko izkiot, Pepita kanpora. Eta ondoren, pepitako la kentzen dira errexena, Egosi deun uran, sartu, taka, eta hor gelditzen dira. Olein, taka. Eta bat gelditzen bada, bat hori ateako dio. Bale, hau listo, eta bani joa mamila ateatzea. Eta, esan dezkizun duatloi horretan, ze 2 kilolitea, korrika bizileta, pentsatzen dut, ezta? Hori da. Bale, zenba kilometro nola izaten da ibilbidia? Ba, korrika 2 kilometro terdi egiten ditugu, Bai. eta gero bizikletan 9. Bale. Danak, helduena, parte hartzen duen guztiak, ezta? Hori da. Danontzako ibilbide berdina da. Ona. Zuk hartzen dezu parte hortan ere? Hortan berez kakeo, total. Katxiz la mar. Txirrindularia izan zehazu? Ez. Saletua bakarrik. Eta hortan egun hortan, orduan esan dezu gainea, polita izangoa, mozorrotuta, herriko jendia, kanpotikan jende asko juten dare bai? Bai. Gertuko herritako jente pioa dator. Atzenean urtea bukatzeko era desberdin bat da. Eta bertan, arpegi ezagunak ere bai egoten dira, edo... Bai, animatzen dira profesional hoiak, eta biziketa gainean jarretzen dutenek, bai, animatzen dira parte hartzen. Osa, danako dugu midatuta hori, ezta? Hori da. Ze, ona. Eta hori aurtengo zenbagarren edizioa da, oiz ere bai 4 urte dana batea izan, edo denbora gehiago? Aurtengo izango da, 32. ekitaldia. Vale. Hori da. Eta hor hasieratik antzabe antolatzen, inoiz ez dezu parte hartu? Ez, hasieratik ez. Beste jente bat hasi izan. Bai. Eta, bueno, oindala 21 urte holan sartu nintzanian antolakuntzan, beste jente batekin, eta hortan jarretzen dugu. Ona. Eta duatloi hontan, edonor kaldu hartu parte? Bai. Egun berberean izena ematen da, herriko frontoian, eta listo, ez dago beste zer egin beharrik. Ondo pasatzea joan behar dela, eta mozatuta etortzen bada, hobeto, ez da? Askozaz hobeto. Vale, ze ona. Eta egundoko parranda, egun hortan, ez da? Bai. Gente pilloa bukatuta gero, gelditzen daia afari aurreko poteoan. Vale. Ja, poteu hain, eta gero etxea, urte berri jain ongi, eterri eman, aurrena bukatu, eta ondo hasi, ez da? Hori garrantzitsua da. Ze plana, bai, garrantzitsua da, ondo hasi beti da, esate ondo bukatu eta hobeto hasi. Baina, ala saiatuko gea, ez da? Hori da. Hemen txorixeruai mamila atea dio, bale? Hau, arbituko deu, txorixerua mamila hordakat, inbiertetena da bustarnai ezurtxuak atea. Venga, a ber se musatea txikioten. Hemen eukiteo ezurtxoa eta gero bustana atzeak are bai. Igual labantxuakin laguntzen, erresago ateakoa. Hola egiten diot pixkat, traka, bueltan ematen diot, eta ia dakatenian horrela, eskuakin laguntzen hobeto, Bai, erresago izatea. Ze musua zor? Ondo, ez libaiaren zukua botakotzet? Bai, zukua ebai bota, olioa eta gatza, eta listoak azu hori, ez da? Bai. Beitu hemen saldare bai murrizten nahi zaigu, erra sustantzia gelditzen nahi dana hor. Ona. Eta zu ez dakizun esan dizu hasieratik ez zeun dela, baina baldakizun nolatan hasi izan Silvestreko duatloi hori martxan. Hasieran esan duatloi bat, esan bikoteka egiten zen erlojupeko kontrako saio bat. Bai. Baina ez dakiz nolatan urte baten batzi esan hori, duatloia bihurtzea. Eta handik aurrera, alan gelditu da. Ona. Eta apuntatzen dian danak parte hartzeko aukeraka, o dorsalakin da egoten dia... Ez da hola lekua danantzako. Lekua dauka. Lekua dago danantzako. Eta bestela egin iten da, ez da? Bai. Ondo. Hemen bagoaz, Bustanak, ezurri gabe. Hemen karrileatxuak, hau murriztian zai. Patatak egosten, eta tximitxurria martxan. Gaur pintxe garra bota jat, pintxea. Olako antolamenduan olako jendia behar da, Hola jungoek, hain ondo, Orozkoko txirrindulari elkartia, Ibeselako artistakin. Ondo, Carlos. Zuk esango azte zuzen bete olio bota? Vale, olioa bildurri gabe, tximitxurri bat igual behituzak, igual hori dana gastatuko zui jaia, behitu honekin motako jo txorrota behar bat. Ondo. Horrela xe, vale? Eta hau gain emango izut, goiara txopare bat, eta hoi prest dakau gero, botatzeko plantxati pasatzen duenean bustanak gaina, bale? Eta hemen behitu haure murrizten nahi da, ai ama, ze itxura eta ze usain dauden hemen. Gaina, enbeste gelatinatxo botatzeu txerriak eta horra da gelditzen histori bat, ai ama, eharra itxura, hone iguan inberdeuna atea dian aparroiek endu, txorixerua gaitu, karrilera barroa sartu eta beste 10 minutuan,
eharra dakabori. Eta, bueno, hemen bani joa beste esara sar baten bila, asko gustatu zik liburu, esara sar mordua daude. Bostak eta iluna, txerria hiltzeko eguna. Ez alda, Alanda. Hori harrapatu ziot egia esan, ordua ja negua etortzen hasten da, negua luzatzea, eta arratzaleko bostetan iluna, txerria txintxilik auki berde ja, ez da? Ai, ama, nola dan Euskal Herria. Bueno, esan dakua, honei aparrak endu, zu tximitxurri hori, ja puntuan dakazu, ez da? Ni gustu, prest da hola. Prest dakazu, ez da? Bai. Ta, a ber, gatza botal diozu? Ez, gatza ez. Bale, gatza nik igual kendu indizut, hartu, dastatu pixka eta puntuan jarri. Potentia hon berdu, tximitxurri izan berdu sustantziakin, Bale, hau horrela, ingotena da esan duen bezala apartxo kendu, arrain diu hemen bai, aparra kendu, esan deuna txorixerua barroa, eta bitartian jungo gea honek hau goxatzen utziko deu, hueltan gatoz azpizuna reboxatuta prejitzea, baita ere prejituko deu bustana gainetikan tximitxurria botatzeko, eta jungo gea muskizeaino, eta muskizen erakutziko digue txerrian despiesia. Ikusiko zue, lenguen ikusiko genuen behakin erreportai bat, eta gaur beste bat. Guazen muskizeaino. Kaixo Joseba, Alfonso Fernández naiz eta muskizen gaude gure arategian. Aurrekoan gure basatxerriak ezagutu zenituen eta gaurkoan haien haragia ezagutuko duzu. Eta erakutsiko dizuet basatxerri baten kanalerdia nola zatitzen dugun. Hemen ikusten dituzue pieza ezberdinak, aurreko partea, hau erabiltzen dugu hemen egiten ditugun produktuak egiteko edo nahasketak egiteko. Gero daukazu hemen saiheskia, txuletak, aurreko partea buruarekin. Gero hemen daukagu urdai azpiko freskoa edo giharra deitzen dioguna. Hemen barruan daukagu azpizuna edo solomilloa. Eta atzeko parte honetan daukagu hain modan dagoen sekretoa. Erakutsiko dizuet nola ateratzen dugun. Orain hasiko naiz azpizuna ateratzen. Azpizuna bada hemen barruan dagoen muskulo bat, txuleta barruan dago, eta betu, mosketa ja eginda daukat. Azpizuna hemen sartuta dago, eta azpizuna bada barategian pieza baloratu dunetarikoa, ez? Ze oso gozoa dago egiteko sartainan edo plantxan, edo badago jendea ere erabiltzen duela labean sartzeko pieza osoan, ez? Orain apurtxu bat gehiago garbituko dut bezeroi saltzeko, eta hemen daukazue, azpizuna ja garbi-garbia, saltzeko prest, eta hauek dira kalitate goreneko azpizunak, basatxerri azpizunak. Beno, orain, saiheskia eta hirugiharra aterako ditugu, ez? Orain ja saiheskia eta hirugiharra banatu dugu, eta hemen daukazue lehen mailako hirugiharra, ez? Hau super aproposa da parrillak eta barbakoak egiteko. Behitu txerrien kalitatea hau. Hemen daukagu txerriaren aurreko partea, lepapea, oso gozoa da parrillak egiteko edo zuan erretzeko, labean jartzeko. Baina aurreko partea erabiltzen dugu batez ere gure produktuak egiteko, ez? Txistorrak egiteko, txorizoak egiteko, odolkiak, hamburguesak, pintxo morunoak. Hemen badaukagu txuleta bat, ez? Eta hemendik aterako dizuet hain modan dagoen piezatxo bat, sekretoa deitzen dena, eta gero ere bai erakutsiko dizuet nondik ateratzen den solomo freskoa. Badaukagu hemen sekretoa garbi-garbi, saltzeko prest, eta hemen ikusten dituzue nola saltzen ditugun basatxerri sekretoak, ez? Beno, ikusten duzuen bezala, hemen zatiketa tradizionala egiten dugu, ez? Ez ditugu makinak erabiltzen, egiten dugu nire aitona edo birraitona egiten zuen era berean, ez? Orain dela 100 urte baino gehiago. Labanarekin, aizkorarekin eta makinak erabili gabe. Solomoa super gozoa dago, ez dauka zerikusirik merkatuan dagoen beste txerrien solomoekin, ez? Ze bada kalitate goreneko solomo bat. Bueno, Joseba, orain utziko zaituz lan asko daukat.
Espero dut gure zatiketa tradizionala gustatu izana, eta badakizu, hemen gaude Muskizen, Fernandez Terrero Zarategian, eta espero duzu bizita. Agur! Alfonso, artista hutzaiz, nola moitzeken labana, irrikitan, itxo gien benik usteko, ea Carlos baino beto moitzeken labana. Carlos egarki moitzeketa, Oso trebeako zera. Oso trebea, harakina egia zan, eta gero nola zertako, besti areako, eta esan daizun bezala, guandala 1 urte, aitona egitezun bezala, eta ikustea horre, solea, erra, gurrezko zea maila dakaena, eta gio txerrian kalitateare nabarmentzea. Bezarka da handi bat, jarraitu horretan, da gugurian jarraituko dugu. Hemen inberduna, azpizuna indeuna da, xerra batzuk atea, botako joguain gatza piperra, irina, arrautza, panko, eta prejitu ingo dugu. Tximitxurria listo dakau, eta ingo deuna da hemen bustana martxan jarri, vale? Bat, bi eta hiru, pixka kandela emango jo, pixka gehiago, eta ingo deuna da hemen gorritu, pare bat aldetatikan, alde bat eta bestetik, eta listo. A ber, behotu alda hori. Ba, pixka bai, ahi da berotzen. Bale, oso no. Eta zu pure patata prestatuko zu, bale? Patata zuritu, bertan sartu, esne gaina bota, gurina, nintxaur bat gurinana, eta behin birrintzen deunian gero atea, eta ordun bai sartuko xio oliba beltzak, bale? Txikituta. Venga, hoi zure kontu, eta hone kontu, bale? Haure hasi zaigu dantzan, ezin hobe, bagoaz aurraka. Hau, urra nago jo, pixka gehiago. Oso ondo. Bueno, eta aldi berian, ba, ez dakit, kontatu pixka, txitxari horiek, dantzan hasi dia ja, bihar eguna dator, eta egia zan... Bezperako nervioak, ez da? Hori da. Vale, eta gauza asko gelditzen dira azkenengo eguneako txintxilika gauza horiek lotzeko, edo nola gazu panorama? Azkeneko lana, ba hori, helmuga gunea montatzea, eta zer gutxik gehiago. Vale. Eta, bolondrez asko bihar izaten dira egun hontako? Bai, pentsatzenean, segurtasun pioa behar dela, alako txirrindureak errepidean egonda, beraien etorkizuna jokoan dago. Orduan, saiestu behar da, alden einean, Bai, ekidin edozein gauza, edo... Eta biharkoa bukatzean ja urrengo urtekoan pentsatzen egote zeate, edo ja izeate urrengoan pentsatzen. Hau kontuz, hemen jarriko izut, kontuz, begiko leuki pixkat. Bai. Biharrekoa pasata gero, lehenengo ondo ospatu, dana ondo joan dela, eta jaigandean 2024an pentsatzen. Ja, igual ja batzuk, aurratz batzuk ja emanda da. Guaingoa, no? Biru belarri. Hori da. Oso ondo. Bueno, hemen haue pasako ditut guain, arrautza eta gero pankotikan. Eta panko ez dakit ezagutzen dezuen, zuk ezagutzen aldezu pankua. Bai, xelebria da, Egia esan oso kurruskari berezia da, zeatikan gelditzea, oso kurruskari, oso xelebre, eta erresa da. Ogi xetua betiko gota berren, ogi hau jartzen dezue, eta listo, ez daka beste misterioikan. Pizka zanpatu, zeatikan asko dantzan gelditzen dira, eta gero sartaian gelditzen dira erdiak. Pizka zanpatu bildurri gabe, eta barroa. Vale, hoi listo, bagoaz, dena jarriko ditugu, eta listo. Bueno, eta dana ez da izango bizikletan o antolamentuan ibiltzea, ez dakit. Hoi zure ogibidea da, edo... Bueno, sorte handia daukaz, atzenan, nire ogibidea, iaia, hobiarekin lotuta dago. Txirrindularitzak oso harreman estua daukan marka batetan lan egiten dut, eskiukan lan egiten dut. Eta, bueno, oso pozik. Ze ona. Eta zezan behar nizun. Hortaz gain, txirrindularitza alde batea utziko deu, eta ez dakit. Gustatzen zaizu orozko alden ontota jutia, o ondartza salia zea, onto salia zea, edo... Nork ez da? Nork ez da salea. Jateko, baina mendiak utezea ere bai. Bai. Oizen behi bai. Bai, da honian bai, ez da? Hori da. Ondo. Eta bertatik anibiltzen zate, o urrutiraino, edo... Bertan. Ezautzen zuen bastarrak, ez da? Bueno, ezagutu edo. Ezautu, bai, mendo kontatu ez. Hori da. Bueno, berrinduko dut, ez da? Bai, berrindut, dena sartu barruan. Baitu, patata gaina gatza berrizatu desente, botako izut pixka gatza, sartu barrua, eta eman eurra. Bale, hau, listo daka. Venga, dantzan dijoa, eta ikusi zu, xamurra da bustana gaineko kostrita hau etorte zaio, jor tximitxurri jagota, eta hori gelditukoa, ezin hobe. Bueno, hau botako jat, azkenengoan bilar eban itxeak, eta orduan ondartza ere bai esan dizu jote zehala, zeme alabak eta bazkazu? Bai, alaba badokat, eta bueno, gusten da jako joatea, bai. Bai,
Noa jute zeate? Bizkai aldea? Zaut aldea torte zeate? Ez, Bizkai aldea. Bizkai aldea? Bizkai aldea, bai, Lagaldea. Lagaldea, bale. Eta gero, bueno, udan normalean Kaiz aldera. Euskadiz, bale. Euskadizera. Euskaldun mordua biltzen da. Ni aurten egon izan gaina. Txipion aldian egon naiz. Bai. Eta ze paraje hona dan, Eta jateko, Tortita de camarón da, Hori da. Ona, oso ona. Eta gero zea, espetuak nola dian, eta egia esan, asko gustatzen zaiz, zonalde hori. Eta gero urtero kosten da Euskaldun gero guatzera, osea... Bai, ez da? Zeo zergatik izango da. Eta Euskalduna dauden lekuan, janari jagona dago, Ez alda gala. Bueno, hemen txe, banijua, platerarazea. Hau listo, hurrengo rasillo emango jau, berandu zio, joan ingotena da, hau garbitu, eta plateraratu, banijua. A ber, rinbiar detena da, hau esei vuelta eman, vale? Azpizuna segituan itea, Vuelta eta vuelta. Vuelta eta vuelta, zera hau xamurra da, pixak gorrilla gelditzen bada barruan, ez da okuido ikan. Vale, hau listo, hau berandu zio botat, eta pixka gehiago gutziko, Ja, oso dagoen. Oso ondo. Baina inberezuna da, olibak moztu eta barroa bota. Eta bixi bilbergeak gaur egun bat horret hemen, tita, jain da dakau. Ondo, ni esan dakua, plateran bilan joa, eta hemen txegarriko dugu. Venga, bani joa. Plater galanta, esan bezala hau egon da beste minutu bat, badi joa kanpoa. Solomillo beto da gutxi eman, gehiago ematia baino, Haure, venga, hemen utziko dugu, eta ez dugu, botako inoa, zeatik angeo, gainuntzeko egin behar dugu. Eta esan dukua, a ber, aurrena, hemen masaiak. Vale, masaiak hartu goitugu. Bitu ze gauza, Txerri masaia gaina gauza gona da, beti xamurrak ateatzen dira, olako saltxatxo batekin. Eta ikusi ezue ikutua, bizkaitar saltza bukaeran botata nola gehatzen zaioen hor markatxo batzuk. Eta gelditzea oso xalaua, esatean bezala. Hola, behitzat pareba kolore bezala eukitzia saltzak, ez dana kolore berdinegua. Eta, aitak esango zin, horre berdia berdik pixkat, persil pixka berdik honek. Guen jarriko zio. Vale, hau, listo. Oso ondo. Hiru karrilera, hemen gelditzen zaizki beste hiru. Vale, oain, inbiarretena da. Hemen dikan, hartu, txerrian bustana. Txerrian bustana, behitu ze pintaka dakan honek, Bitu. Earra eman bertzio nik horrek guain biagia. Vale, eman bertzio. Eman bertzio. Vale, oire, listo. Haure, listo. Gure patata pixka jarri hemen. Eta gainean botako dio solomilua. Vale, hemen ingo deuna da. Tximitxurria. Tximitxurria ikuste zuen pixka txuritu dala. Hori da, hemen egon gagola vuelta eta pixka ligatu inda. Pixka ligatu da. Eta hola beste xarma bat hartzeu. Tximitxurri pixkatxo bat hola. Gehiegi gabe. Vale. Eta amaitzeko historia. Esan? Dana botako ditu? Dana bota, bai. Ez zio kaltik ingota. Oso ondo. Ezin dabe. Bueno, azteko eta behin. Mi esker honea etortzeagatik, gurekin zukaldatzea. Mi esker ite zuen lan guztiagatikan. Zeatikan azkenian, ez bazion zue bezalako jendea hor antolatzen atzetikan. Olako gauzak ez zian aurre ateako eta egia esan, eskerrik asko. Zu bezalako jendea berda herritan. Bai, horre bada, gu hemen gaude beti nik esaten dut. Hau garrantzitsua da, baina gure osagai garrantzitsuenak gonbidatuak zeate, eta hemen atek beti irikita eukiko dituzue. Eta hemen txe, ingo deuna da, horre jarri azpizunak. Vale. Eta, esan dakua, berde pixka jarri, alde hortan. Eta hain diogu aurkua. Bueno, bia, zeurtan egon behar da, zeurtan astea historia. Amabitan hasten da festa, eta listo. Eta listo, aurrea, eta esan duen bezala leno, ondo pasa, eta ez pasa, txitxo portatu, eta aldan neurrin, garraio publikoan joan, ezta? Gio jende mordua gugitzea bertan, da, gio gizton lia da. Bueno, hemen txedakazue, txerrilla, hiru motata, bustana tximitxurrikin, masaiak saltzan, eta azpizuna pure patata eta olibekin. Carlos, mi esker retortzeagatik, eta bihar ondo pasa, osatu, eta ea, zenik gaztuen gehiak eta eman eurra. Agur laguna, agur.